2014an Udalbiltzak Euskal Pirineoen garapen ekonomiko eta soziala bultzatzeko Euskal Pirineoak lan eta bizi ekitasmoa jarri zuen martxan. Honela, formakuntzak eta laguntza ekonomikoa eskaini zien proiektu ezberdinei. Ekimenak jarraipena izan du eta gaindegiak eginiko azken ikerketen emaitzetan oinarriturik, Udalbiltzak zonalde berri batzuk hautatu ditu Auspotu izeneko ekimen berria martxan jartzeko. Auspoturen helburua erronka hauek gainditzea da. Despopulaketa, eskualdeen arteko desoreka, zailtasunak zerbitzuen irisgarritasunean, langabezi tasa altua. Eta zeintzuk dira hautaturiko eskualdeak? Ba Euskal Herriaren irria osatzen duten horiek. Ekimenak ekonomia sozial eraldatzailearen baitan lan egiten duten proiektuak bultzatzea du helburu. Zer da ordea ese? Ekonomia eredu honek ondorengo baloreak bultzatzen ditu. Pertsonak erdigunean jartzen ditu. Antolaketa demokratikoa du oinarri. Pertsonak ahalduntzea bilatzen du. Parte hartzea eta prozesu kolektiboak sustatzen ditu. Ez du kapital metaketa helburu. Besteak beste, alor hauetan lan egiten duten proiektuak bultzatuko dira. Zaintzaren alorreko proiektuak, etxebizitza lur eta eraikinen erabilerarako lagapen komunitarioetako proiektuak, agroekologia proiektuak, proiektu komunitario eta kolektiboak. Prozesuak bi ardatz izango ditu. Alde batetik, Olatukopek sei formakuntza saio eskainiko ditu, ekonomia sozial eraldatzailearen baloretan murgiltzeko. Ondoren, bidelagun bat esleituko dio proiektu bakoitzari, jarraipena eta aholkularitza emateko proiektuaren garapenean zehar. Bestetik, Udalbiltzak eta COP47 osaturiko proiektu azterketa batzordeak, proiektuen aukeraketa bat egin eta 250.000 euro arteko kredituak emango ditu. Badakizu beraz, eremu honetakoa bazara eta proiektu sozialen bat garatzeko interesa baduzu, azaldu jardunaldietara. Edo bilatu informazio gehiago gure webgunean.